Y para alguno con etorri Lasto Txapelen kanalera. Ni Lasto Txapel naiz eta honetan Heroes of the Storm jokoa dakarkizuet eta kasu honetan hiru pertsonai berezirekin jolasteko aukera izango dugu kasu honetan Zaria e, Deba edo DVA eta Tracerrekin. Bera, saretik deitu ditut buru ezur irukotea. Horrengatik, beraz, lehenengo azteko hasiko gara, non dago Tracerrekin dela pertsonairik zaiena erabiltzen, baina hemen retoa gogoko ditugulako. Eta hori egitea pentsatu dugu, eta Tracer normala denez, Overwatchen bere bandera jarriko diogu, eta bere salditxarekin. Horretaz aparte... Ez. Overwatch ez. Eta badago partida azkar bat. Eta guazen aurrera, bere salditeria datorrelako. Eta espero dut partidatxo bat azkar aurkitzea eta gauzak ondo egitea. Esateko Tracer uste dut birritan erabiliko dudala bakarrik DVA moduan, baina Zaria askoz gehiago erabili dut. Badirudi ez dagoela jenderik, baina bueno, espero dut hori lehen bailen konpontzea. Eta urrerago gustatuko litzaidake aliantzaren banderola izatea. Joren justo entzuten dagoen musika jogarena oso epikoa da, eta bueno, animo bueno, apur bat gehiago itzeren barko dugu dirudienez. Ez duelako jenderik aurkitzen, eta hori apur bat morala ikutzen dit, eta bar. A ber, hasiko gara berriro. Ea orain bai azkarrago sartzen den jendea partida azkarro batean. Eta bestela jolastuko dugu iaren kontra, ez da berdina izango, baina beste aukera bat da izan ere. Vale, aurkitu dugu partida bat, ondo. Guazen... A ber, zintale tokatu zaigun. Nolako partida teatzen zaigun. Eta Samuro, Reynor, Jaina eta Falstad. Bueno, azteko ez dago txarto. Eta praktikatzen joateko jendearekin egitea ere onuragarria izan ere horrela gehiago ikas dezakezu jokuaren mekanikak eta eta evoluzio bat izateko denborak aurrera egin ahala. Bueno, a ber, gu oikoa denez joango gara bot lineatik, hor bateko ohitura dudalako, eta ohitura hori ez dut galtzeko bat ere asmorik. Diakarrak badirudi gore kargak bestena, baina purgat gehiago irauten dagoela, eta listo. Hori, joango gara bot lineatik, eta zen aukeratuko dugu.
Hau adibidez. Salditxarekin eta bar. A ver, oza, oso arro dago eserita Tracer, baina bueno. Dagoena da eta listo. Eta joango gara ona berehala. Onantza. Guazen hemen posizioak hartzera. Gainago hemen dakagu astronauta gizona, nik deitzen dudan moduan. Eta diskutatuko gara. Ba hemen etxaia gertu arte. Eta bar, bale. Bale. Lehen da bizi aldiz hil gara. Bueno. Eta hau ezak izagatik esten mugitzen. Hori apur bat moskatuta nauka. Bueno, osea... Eta erasora berriro, noski, Tracer. Goazen Tracer minionekin laguntzeko. Eta bar, eta hor mina egiteko aukera daukagun. Goazen. Kanpora. What the fuck? Zer gaiti? Bueno, berdin da. Mugita gara denbora guztia. Au! Ara. Atxera. Hemen uzut parte honetan arlo pertsonalean asko sufrituko dugula. Edo dudala, egi esateko. Baina, bueno, jolastera etorri gara. Bueno, berriro borrokara. Bueno, gauza da, FK dagoen edo partidatik joan dena. Behintzat jartzen dutela bot pertsonai bat, eta listo, eta hori behintzat deskertzen da. Naiz eta egon pertsona bat, osea, bost pertsonai egotea talde bakoitzan, positiboa da. Bueno. A ver. Zurritu gargara pila bat. Oazen horra. Mugitzen berra denbora guztian. Bueno, pertsonai guztien moduan praktikarekin gauzak eta bar. Igartzen jaten da. Deser da. Recarga. Vale. Kaka! Vale, libratu gara. Zena tiro egiten eta bar. Gazen minionak akabatzera. Atxera. Erretirada estrategiko bat eta atxera berriro. Osea, badago. Eta guztu desidera mugitzen. Bueno, berdin zaigu. Gauzak egiten jatea eta partida, bueno, alik eta onena egitea. Infinito. Hau adibidez. Ona guazen, ara. Bueno, paf bat. Ingelesea izan da igual nahiago izango duzute bat hartzea
edo ez paf batera joatea. Paf egual Irlandan ohikoagoak dira. Hor goaz tiro egiten, alde guztietatik. Eta hemen, bueno, hurbildu beharko gara. Tokatzen zeguna delako, eta, bueno, zegingo diogu, atxera, vale. Eta hain berriro erasora. Jarraitzen dugu tiro egiten pistola metraieta hauekin. Eta entzat esperientzia lortzen joaten gara. Kanpora. Joango gara ona, tributu eskuratzera. Eta hor dator bala. Ia gerturatzen den bala. Ba. Vale. Seman digute asko eta leku guztitatik. Hemen ere da nire entrenamentu modukoa zuzenean, baina bueno. Ala. Ba, bera joan beharko gara, ona. Bai, ezingo dugu. A ver, oso txarto gaude. Horra, pumba. Bueno. Ez. Meldurrik ez, ala hor desintegratu gara eta berriro nengo gara online momentu batzuk barru. Eta, bueno. Egi esateko, Tracer eta bar, igual shooter batean askoz ere hobeagoak dira joku moto honetan baina ere Blizzarrek dituen pertsonea kontuan izan da, bueno, zergaitik ez beste modu bat da. Eta, baina, bueno, behintzat joko horretan errazago erabiltzen da. Eta listo, a ver, joango da tributoaren bila. Baina bitartean joango da minionak hiltzen eta esperientzia puntuak lortzen guretzako eta, bueno. A ver. Hala. Vale. Se askotan elegin gara, baina bueno. Eso, hemen eman digute para el pelo edo pal pelo. Baina bueno. Hala, vale. Bueno. Espero duen bakarrik izate hau, baina bueno. Gure minionak babestu behar ditugu. Bueno, bat hildugu bentsat. Nire esateko triziderrekin uste dut izan dela hemen etxaia akabatu egin dudana, baina bueno. Han bergara hona, bere ala ze gainera. Hor tiro eta bar egiteko. Ba. Azken defentsa moduan. Hala. Punto gehiago guretzat. Eta esperientzia gehiago orokorrean. Ba.
Ba. Atxera eta hortik tiro egin. Ba. Esa, nahiko txarto gaude. Hori ikusten dena da. Baina, bueno. Bazen... Hor bentsat tiro egin dezakegu. Eta bar... Bazen... Baina, bueno... Nola, a ver, etorre hona. Etorre hona laguntzera. What? Etorre hona laguntzera... Hemeliko bagara... Osea, galduko dugu ondo. Dena ematen eta bar. Iparraldetik datoz. Esateko bai. Joango hortik. En azken defentsa epikoa. Zen hau akabatzera eta bar. Baina bueno. ¡Oh! Baina bueno. Hemen digute kriston. Paliza, baina bueno. Eta no erazen dugura nukleoa. Joan gara, osea, azken defentsa epikoa egitera. Eta, baina bueno, dena ematen. Baina bueno, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, guazen berriro. Bai. A ver, non da gure txaia. Non dago txaia. Justo eres nuen egin nahi, baina bueno. Buah. Osea, txikitu gaituzte, baina ondo gainera. Vale, talde guztia hilda. Horen bai esan daitekela... Oso txarto gaudela. Bueno. Bi... Oraindik ez. Venga. Buah. Ni defensa dagoen linde izan da, osea, oso aula. Hala. Eta dago. Ba. Jode. Berriro hil gaituzte, baina bueno. Azkenen arte horrekatuko gara, beraz, ba, bueno. Ez gara errendituko, holi noiz ez. Hala. Bueno. Ja, badakit. Eta Leicester nukleoa, baina, bueno. Bintxat azken arte egon gora gerra ematen. Bat. Venga, Leicester ia talde guztia ongo gara, hau defendatzeko. Vale. Ba,
Bueno, galdu egin dugu. Eta baiago zenbat despentsa puntu lortu ditugun kasu honetan. Naia, bueno. Ondo, boa. Oso numero bortitzak. Bueno. A ver. Esperientzia puntuak. Du gure maitzak izango direla... Banaiko txarrak. Kofrotin. Vale. Hau, bigarren nivela. Bueno. Berrogeigarren nivela eta bar. Estatistikak. Hildu bat, hil gaituzte sortze aldiz. Asedio mina 34.000 eta 36. Osa, izan da partida bat, oso txarra. Baina, bueno. Salir. Eta orain joango gara... Non dago? Non dago? A ver... Debarekin. Lehen partida. Guazen aurrera. Eta bere estandartarekin, noski. Zaila gauzak ondo egitera. Zariaren estandartik ez daukagu, eraz zarekin beste gauza bat izango da aparte dena. Bueno, hor pentsatuko dugu zen estandarte jarri edo datorrena eta punto horrela ez gara arazotan sartzen edo ez gara, ez dugu buruan ahazten. Baina, bueno, jarraituko du ureak eta bi egiten aurkitzen dugun partidatxo bat. Aurkitu justo partida bat. Bat da Jaina, Samuro... Eta beste biak ez ditut ezagutzen. A ver. Beste biak zen izango dira. Kasu honetan. Samuro, Jaina, Leorik eta Zul. Ez ditut ezagutzen. Besteak bai dirakoa World of Warcraftekoak, besteak ez dakit. Hori ja ez da nire arazoa, baina bueno. Jo, txarrena dela berdino mapa, berdine eta hori apur bat moskeatzen nau. Baina bueno, zer egingo diogu. Ja, joan kargatzen. Bueno, inflame... Guazen debarekin... A ver... Guazen txosnura... Guazen kuenkara... A ver... Lance progresivo... Pum, clonk... Iriririri. Bueno, meka... Osea, asko gustatzen zait izatez, baina bueno, joango gara narenengo. Aldun eta eskarren. Eraz, guazen, onantza. Eta guretin dator Samuro. Bera, pero... Musker gainean, dugu asgure mekan. Dela nahiko... Modela. Bueno, hori hasiera batean. Hala. A ver, osea... Meka daun baina asko eser altuagoa eta alde diskutatuta dago. Ba oso ondo. Joango... Buah. A ver. Campora. Campora o rancha, joateko. Vale. Guazen berriro erasora.
La cagé! Venga, atxera, eta orain... Partaia protektore, atxera! Ah, vale. Vale, egia da. Ah, esto egin zaidala. Pañun. Guazen... Hor jarraitu tiroak egiten eta bar... Ez da oso inkorra, bueno. Bentsat ez gaituzte handik hil. Pum. Gaituko dugu hor... Uf. Gaituko dugu gure meka. Pum. Hala, ba. A ver. Txera herriro atravesado. Bueno. Guazen atxera. No, jaleo. Guazen, ba. Ja, bueno. Bentsat hau babestuko dugu. Zenona... Ah, ba, vale. Bueno, eso de atxera joateko ondo dago. Hala. Rendik ez gaituzte hil. Bueno, mekaren defentsa ondo dago. Zuntza dutzen meka eta gu jarraitzen dugu bizirik. Ba hori... Nahiko positiboa dela esan daiteke. Bueno. A ver. Hazen horra. Bueno, está berdina. Pum. A ver, horra. Bueno. Pum. Bueno, leiz izango dugu meka, uste dut. Horra. Guazen ametralladorekin onde maten. Guazen. Bueno. Hor tiroak ondo egiten eta bar. Paso... Que voy eta orain hori. Hala! Bum! Hala, guztiak pigutara. Orain jatzen dugu meka berriro. Eta kargatzera. Zen horra, pla. Bai, emaiok. Eman ondo gainera. Horra eman. Oni ere eman. Eta hor jarraitu tiroak egiten eta etxaiari ondo ematen. Un segundo. Dugu dau, bizio gehiago izateko. Guazen kargara. Hala. Hauek zuntzitzera.
Guazen ona berriro. Guazen kukidiba. Guazen hor, tiro egiten. Guazen. Hemeneten gaude. Tarain ba, hauek datozenean. Hala, guazen. Horrilko da, a ver. Hau, adibidez. Señor Andy Juan. Buah. Retirada estrategikoa, baina bueno. Eta bizitza ondo gaudenean. Zora berriro. Pum, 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 pum. Alde horretatik oso geldoa da, baina bueno. Bueno. Arpur bat aurreratzeko. Eta garrantzitza izango da. Hala. Zena. Hala. Atxera, guazen hor tiro egitera. Nintzateke me oso geldoa naiz. Go, diva. Literalmente. Guazen. Zuntzituta, vale. Hauek ere zuntzitzera. Guazen laguntzera gune minionak. Buah. Ya, vale. Guazen puntu gehiago guretzat. Eta orain mana. Hala. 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 Itartean mekarekin aurrera. Eitxango ditugu hemen gure gerlariak borrokara berriro joateko. Asko goratzen Dragon Ballen kapsula hoiek. Zuguten zen una kapsula bat, eta zen etxe bat kapsula bateratik. Ideia nahiko ondo dago. Bueno, joango gara hemendik agatxera, lehia nahiko parekatuta dago. Aurretiko espizka bategatik bakarrik, baina bueno. Eta orain tiro ingo du guztiak akabatu arte, eta hortik kanpora. Eta horren berriro erasora. Guazen hor tiroak emiten gure mekarekin, meka arrosarekin. Edo fuksia, bueno, erdin da, izena. Guazen... Taren guazen horra. Vale. Egongo gara tiroak eta bat egiten. Oiek ez.
Guazen atzera. Guazen atzera, a ver. Pum, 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 pum. Hala, guazen. Guazen hau zuntzitzera. Pon! Bueno. Hau, lehengo partia baino beto daukagu. Bueno. Xatez, bueno, Tracer da erailtzeko eran zaiagoa, bueno. Kanpora, kanpora, kanpora! Guah, guah! Kaka! Joe, oso ondo gindoa zen, gainera. Kaka. Bueno, dengo du, orain itxarotera. Segundo tarte, bitartean hemen gauzak nola doazen. Bueno, badiru digu hau dela hemen gauzak menderatzen. Eta, bueno, Samuroren eraso berozi hori hiru Samuro agertzen direnak eta guretzat nahiko positiboa izaten ari da. Eta hemen gauzak nola doazen. Gu saiatuko gara hemendik gauzak zuntzitzen eta baina bueno. A ber. Joango gara berantza, oikoa denez. Mekarekin. Hala, horrantza. Edo nantza. Kaka. Bazen ona, elkar laguntzera. Aldugun eta... Hala. Buah. Ni bakarrik nago orain. Nahiko txarte gaude bizitzaz gaina, baina bueno. Daguna aguantalia ere bada. Gaur suntzitza eta bar. Hemen bizitzak upur bat derrekuperatzeko eta bar. Dago bazen gora. Gu tributetara, osa ez gara heltzen, punto pelota. A ver. Eta listo. Guazen. Puntu gaia guretzat. Eta orain. Guazen hau zuntzitzera. Garrantzit izango da gurako. Pañum, pañum. Literalmente pañum, pañum.
Bueno, txaga tiro egiten. Oso ondo, etorri. Bueno, bintzat laguntzen gaude. Bitartean horrela, metxei kanpo. Ba, guazen zera herriro. Vale, bueno, hor ja denbora kontua karrik zen. Jar, guazen ikuste besteak zer egiten duten bitartean. Igual joango beharko gineateke alde honetatik. Hemen miz eta top linean daudelako eta bar. Eta listo, kontua da nahiko segundu asko ongo garela hor berak eta bi egiten. Hala, jainak hildu jainak, hala. Topiko. So topiko eta joango erabetik hori da. Eso noten uste dut linea bat egiten badugu zuntzitu. Edo goiti joan igual, hobeto. Eta hemendik sartu, iparraldetik sartu. Beste aukera bat da. A ver, joango gara hortik. Noizbait helduko da, itartean. Hemen jarraitzen dute... vale, hau horrelakoa da. Bueno. Hor dago... Bala... Hori ja berdin zaigu. Gauza da, etxaiaren espazioak aprobetxatzea eurein min egin ahal izateko. Beraz, hemendik. Eta listo, guazen. Beste aukerarik ez daukagulako. Tren guazen, guzti ematen. Guazen. Hala. Kaka. Ez gara libratu hortik, baina bueno. Parekatuta dago partida hau. Bueno. Bueno, gu daukagu rebazea gehiago. Eta eurek bido rebazea, baina bueno, gu bezala ze, baina bueno. Izango da momentu denso haiek bi pertsonai oien artean, hau badiru diamendik aurrera egiten duela. Eta hau modu horrenan dagoen esperatzen nuen hilda zegoela. Bueno. Baina beste partidekin konparatuta eman ikustela kiston paliza, hau hobeto dagoela pentsatzen dut. Da izte gongo dira lau, eta gero sartuko gara gu ordena emateko eta bar. Hortu joango honean... Eske hortik joan bergara, erditik. Ona? Vale, horra. Ni bakarrik ezin dut hori egin. Vale. Gazen ona. Hemen dizer dagoen ikusi ahal izateko. Argoazen. Jango gara hemendik gora. Hemendik gora. Mina egit... Vale, galtzen gaude.
Baina, bueno, zer egin beharko genuke. Gauza ez dakitala segatik gauden galtzen. Baina, bueno. Hala, zer da, guztiak greziarrak, ala? Baizatea. Goro rantza. Ah. A ver. Txetik. Basuntzitu berdin zait. Sorpresa! Bazen... Oh, mola. Buah. Hau zauren ezauko dela meka. Eta hori guri eragiten digula, baina zuzenean gainera. A ver, ona... Joder, hemendik... Ia harrapatzen dugun. Vale, gua... Hala. Agur. Oazen erasora ona. Hala. Oazen... Bueno. Oazen horra... Eskaren berdin zaigu egi izateko. Baina, bueno. Partida, ba, bueno. Gogoan garrietako bat izan daiteke... Vale. Osea... Ezin du horrelakorik egin... Ah! Lastima autodestructores daukagula oraindik. Hala. Pam pam paran. Pam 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 paran taran. Tararara taran taran. Jo, izan da oso ona gainera. Nahiko ondo atea zaigu eta hori, ba bueno. Hala. Basuntzitea. Bueno. Egin behar zen zehose zen. Hori, akabatzen naute, baina bueno. Hala, ia minutu bat izan behar dugu, ba bueno. Hila nolako lan egiten duten gure kideak. Tribute izango da gurea, hirubi bat. Perfecto.
Datos hiru erasora, beste samuro bat. Eta aldudan joango nahi defenditzea. Bitartean, egin aldudan gauza karri izango da itxaron, beste aukera gehiagorik ez daukagulako. Eta hemen gure diba maitearekin. Eta bar. Bueno, nire tributorekin nire parekatuta gaude. Hau izango da borroka itxela joan gara hortik. Aldugu bitartean hori, oso gelduak izatea bintzat horretan, bueno, emango dugu kaina apur bat zeo zer aurreratzeko eta bar joan gara horra edo nantzen mendena babestera a ver vale Nasatik dagoitik, ez dut ulertzen. Zasutuko dugu hau. Alde horretik ez delako heltzen. Eta horrela ezin dira babestu. Angora ona. Guazen mana putxoa zuntzitzera. Horra, guazen. Guai! Bai! Garaipen epikoa izan da igual, jolastu dudan partidetatik orain arte partidarik berdintzuena. Bueno, a ver. Bla. Bueno, ez dago txarto. Noski gure taldeari emango dugu puntu hori. Eta, bueno, azkenean iraz egin du defentsa hon bat egin dugulako, eta azkenean elkar laguntzarekin gure bigarren partida iraz dut jarriko dugu bost. Naizela hota arriba, bigarren nivela, 41. nivela. Estatistikak, lau aldiz hil gara, bueno, 2 hil, bost laguntza eman dugu pertsenak hiltzeko. Eta, bueno, min nahikotxo jaso dugu. Eta jarraitu arretik joango gara kutxatxo bat hiltzera, adibidez. Ea zer tokatzen zaigun. Hasiko gara hemendik. Bueno. Hau hemendik. Ez. Hau. Bueno. Eta, bueno, irekriko dugu bestea. Dia horren kontan zer tokatzen zaigun. Bueno. Emoiak ez dakit nola jartzen diren. Zau, asko molatzen. Eske pila bat. Zau ikusi barut gero. Ikusi bakatik jolastu gabe. Eta gero hau. Tirande epiko. Mola. Vale. Zein joango jolastu da berriro. Eta joango gara Rusia ramarekin. Guazen. Tapraktion. Oso ondo. Badit jokali bat ere dela hau kontuan hartuta. Eta hemen, bueno. Misioetan oinarrituko gara behar bada. Eta noski partida irabazteaz. Eta zariarekin esperientzia gehiago daukat. Bueno, bentsat komunitate honetan jendea ez da lakre edo pozoitzua deritzon
horietakoa, baina bueno. Hori ikusiko dugu tirande hori. Osea, bueno. Hile arrozarekin, nire kuadrirako perfecto izango litzateke zaria. Ea berarekin no sartzen den. Ja, bueno, vale, zergak. Alienen kontra, bueno, asko gustatzen zait mapa hau. Bentsatze, osea, alienak ere iraldituzulako. Ja, bueno. Ikusiko dugu. Green Gris, bueno. Nace Evo. Hala guazen kargatzen. Green Gris. Pim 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 Green Gris. Klon. Goitik. Hau. Berrogei aldiz. Vale, betik. Jendea goitik badoa guberagoaz. Eta listo. Hemen laguntza emateko honi. Oazen antza. Posizio estrategikoa hartzeko. Bueno. ¡Hala! ¡Hala! Hace... A ver. ¡Ah! ¡Caga! Erretiratzea ere beste aukera bat da. Baina, bueno. Uste dut elkari zirela, baina ez dago zigur, beraz jarraituko dugu. Hemen, behintzat. Guazen. Atxera. Bueno. Benetan? Hil gaituzte, baina bueno, jarraituko dugu aurrera borroke egiten, eta ben joan begarra balitzen kontra. Eta bar. Bueno. Bat horrantza, iparralde... Itxaron. Hori iparraldearen nengo. Ez itxaron. Joan gora. Honi laguntzen matera. Vale. Bai izan. Inork ez dizu ezer esaten. Hala. Torein, ba, gure txat. Arazorik gainera, Bederatzi. Vale.
Nahez badatoz, horra. Ah! Kaka. Minte esfera nolako esferak. Bueno, erdin da. Ah, guzer gehiago ditugu. Vale. Hori da. Errusia ramagatik azkenaino borroka ingo dugu. Hori da. Posizioa edo akzioa edo nahi duzuna. Punteria fina. Vale. Parabanananan, dan parabarabaran, parabararararam, pam parabarabaram, parabarabararararararam. Hala. Guazen lagunok, amets betean, dragoiaren bola bila batera, noren badakit, nongo zuloan, dagoen altxorrik ederrena, gure mundu hau irla handi bat da, ta hortzen mosten duta maltxore eder bat, bihotzean badut nik ametson ederrik, ta ez dago eguzkin dizdiratxagorik, guazen bihotza betean aurki dezagun, guazen, tximistaren bidetik dragoi bola bila, itxaso eta lurrez bihotz bete ametzez taltxorra, geuretzat izango da. Ekin lagun bideari, zongokurekin ez da beldurrik, zeru goian naiz lurrean, egan eginez laster altxorra hartu du. Tanananana. Guazen gure askan defentsa egiteko eta bar. Beraz guazen ona. Ongara hiltzen, puntuak lortzen guretzako. Lau bomba botal ditugu, partikula bombak. Eta listo. Baina, makizunak izan dira. Bomba de gravedad. Guazen. A ver. Vale. Zer furioso, bueno. Gara hemen hau abesten. A ver. Ba. Ah! Kaka. Baina, bueno. Helburu izango da balizia kontrolatzea. Hori ditzutzen bitartean hemen segiten dauden. Jiji jaja. Jaja jiji. Bueno, paregatuta gaude. Bueno, handiak etortzen bari ere suntxiko ditugu. Berdin, beraz. Ja, horrantza noa jaina. Patxada sartu. Jaina maitia.
Ala. Gero digo, nix, hemen hau babesten. A ver. Osa, ez. Gero digo, nix, hemen hau babesten gutxi gora, era. Ez dela zerrak izan behar dia gureak. Dituko nix, hemen hau babesten. Ba, zerrak gureak izateko eta etxaia erasotu ahal izateko. Eta beo, eta zei, guazen. Kargatu. A ver. Bueno. Behintzat, zeo zer iraun egin dugu. Ba, gure helburua gertuago izateko. Eta bar, baina bueno. Itxarotera. Bestele ezin dugulako ezerekin. Hagan gora berriro erasora onantza. Azkar. La mogitu. Berriro! Osa, denbora guztien horrela, ya falta zitzaidana. Baina bueno. Bueno. Hau zuntzitu. Egin zeo, zer hau zuntzitu. Eta zerren laguntzeak... A ver, hori ez, hori. A ver, hau. Zen hau zuntzitzera. Hala. Guazen. Ah! Nu kriston beldurra. A ver... Vale. Horra, Vale, guazen. Osa, guazen aurrera. Beintza distantzatik erasora joango gara. Bueno, a ver. Ba. Ale, gureak ez dela mana bidez funtzionatzen. Zu izan zara. Garo, esperimentoa egiten dituzu animali arriskutsuekin eta gero gertatzen dena. Baina, bueno, eta gero tirande dago on fire. Baina, on fire. Bueno, berdin zaigu. Dago on fire, gondelako 1000 urte hor bere senarra gabe gondelako hor meditatzen. Eta garo, 1000 urte horiek, 1000 urte dira. Onantza. Hala. Pailazoa akabatzera. Vale. Impresionante. Por la horda. Nire txai esango da hori. Bueno. Hora bizitza bizkanaka. Hori, ona. Zaba, hastu egin zait.
Ala, pikutara. Pues claro. Vale, gainaren nago on fire. Nago on fire. Na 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 na. Bueno. Ona. Non dago. Horra. Payaso kosmikoa. Berdin zait. Bueno. Nile egin naiz, me izan da oso epikoa. A ver, nori okurritzen zaio, oza, jartxa payaso bat hemen. Nori okurritzen zaio. Bueno. Bentsa gure zergak edo bueno. Zerrak edo bitxito hauek gureak boteratsuagoak dira. Hala, guaz. Sortzi, amazazpi, bla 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 bla. Eta hori. Joan bergara, hau. Ez dakit helduko nahi zen, baina taldekidak heltzen badira ondo. Benetan, payasoa. Osa hori da oso siniestroa. Guazen horra. Vale. Eskerrakin egin dela zerga eta hori. Venga ya. Kaka. Kaka. A ver, gureak. Bueno, ez daude txarto. Baina, bueno, joango gara beste. Gure talde guztia dago hilda. Buah. Izango dira, tentsio momentuak. Guazen gure minionak. Zuek zuntzitzera. Ja. Eta gure minionak? Zergaitik ez daude minionak. A ver, guazen... Ja, badakit. Osa, ikusten dugu, ez? Da, abisatu behar. Guazen ona. Hala, guazen hemen. Izun txitzera. Eta hor dago payaso kosmikoa. Vale. Bai. Guazen aurrera. Gora, he. Kaka. Hiru golpetara nagoela. Bueno. Eurak ere... Nabaretu egin dute. Jainaren kontra. Buah. Vale, argi zegoen hori gertatuko zela. Puto zegoen toke batetara. Hau zer da. Osa hori ez, ez da, ez eskin polita ez ezer, oso itxusia da. Eta egin beharko dugu azken defentsa epiko bat. Baina, bueno. Buah. Osa, oso txartu gongo gara, gainera. Ja, badakit. La granada mata. Es lo suyo. Ay, caca.
ezin izan dugu irabazi, baina, bueno, uste dut, bueno, al izan duguna egin dugu, eta bar, eta orain, ikusi nahi dudana da, jau amaitutzat emateko, eta bar, Zahariaren estadistika ez, aparte, a ver. Bueno, kanpora, ez dugu jolastuko, Tiranderen eskin hori ikusi nahi dut, dago eskin hau, gero dago hau, asko molatzen duena, eta estandarteak, Zoritxarrez ez dauzkagu etori bapur bat. Ba, molestatzen eski hau da, pasada bat, pasada bat. Bueno lagunok, hau izan da dena buruezur irukotearekin, eta hurrengoan gehiago, agur.